los kurdas campeón. Uztailak 7 San Fermin eguna, egun handia Iruñan. Festa, ohitura eta tradizioz jositako 10 egun aurretik. Tartean entzierroak eta entzierroi lotuta ohitura ugari, honako hau esaterako. San Fermín pedimos por ser nuestro patrón, nos guíe en el encierro, dándonos su bendición. ¡Viva! ¡Viva! Iruñeko entzierroko korrikalariak dira, lasterketa aurretik santuari kantatzen. Urte askoan mantendu den ohitura eta aurten behar bada moldaketa bat jasango duena. Izan ere, Iruñeko korrikalari talde batek, lasterketaren aurretik kantatu ohi den abestia, euskaraz ere abesteko proposamena egin die Iruñeko peinei. La Unika Iruñeko peinarik zaharrena da, eta bertako kidea da Uxue. Entzierro aurretik euskaraz abesteko proposamena begi honez ikusten du berak. Erakunde bat eskatu zigun gure babesa kantuko hau euskara egiteko, eta guk ez dugu oso ongi dagoela proposamen hau, eta espero dugula azkenean lortzea, ezta? Euskara Iruñeko hizkuntza bat izanik, munduan horren ezaguna den entzierroan presente egon beharko lukeela uste du berak. Uste dugu gure hizkuntza presenta egon ahal dela San Ferminetan, eta gainera uste dugu euskarako hori paso importante bat da. Uxueren ustez, instituzioen onarpenak baino, peinen borondateak du hitza erabakia hartzerakoan. Nik uste dut ez dela onartzea, ez da naia ala ez naia. Hemen ez datoriko inork esatera gaztelaniaz edo euskeraz edo ingelera, guk nahi badugu euskara kantakutuko dugu, eta hori lortu behar dugu, ezta. Hemen daudenak euskeraz dakitenak euskara kantatzea. Oraindik erabakia hartzeke badago ere, Uxuek zer gertaliteken aurre ikusten du. Segurazki bai. Hemengo peina guztiak euskaldunak dira, hori oso garbi dago, eta gainera badakigu hau gure hizkuntza dela eta borrakatu behar dugu horrela esateko, ezta. Hala balitz euskarari bultzada bat emango litzaiokeela uste du. Izan ere, bere ustez, euskararen egoera larria baita Iruñan. Ez da entzuten euskarari aia. Lastima bat da, baina ez. Jendea bai daki euskaraz, baina globalean ez. Orduan, ni badakit euskara, baina ni lagunak ez. Orduan, ezin dut euskara hitz egiten. Aurrera begira Uxuek ez du baztertzen, Pobre de mi bezalako beste kantu tradizional batzuk euskaratzeko aukera. Begira, ideia ona, Ideia oso ona, Pobre de mi euskaratzea, begira. Hurrengo urterako hori izango dugu. Aurten lortzen badugu hau, ezta? Y el bullicio pamplonés.